ongi etorriak, azkenean, 6. biro aplikazio hau nola ejekutatzen den ikusten erakusten duen bideora, bale? Hotz ganbera industrialaren inguruko biro aplikazioari buruz ari gara. Aplikazio honen helburua hotz ganbera industrial bat muntatzeko prozesua indartzea da. Berton, sukoia den ABL hozkarri bat erabiltzen da. Bale? Hori azaltzen duen bideoa badugu, esperientzia oso hasieratik bukeraraino daukazu hemen grabatuta, bai? Nunbaiten trabatuta geratzen baldin bazarie, bideo hau daukazue referentzi gisa, bai? Ondo, eta azkenik aplikazio honen gida ere linka daukazue PowerPointan, bai? Eta helburua, komentatu dugun, aplikazio honen helburua hotz ganbera industrial baten muntaketa prozesua indartzea da, non sukoia den ABL hozgarria erabiltzen baita. Testu ingurua, hozkaioa jarri berri duen jatetxe berri bateko sukaldean gaude. Kanpoko patioan kondentsadorea dago, eta han egin behar dira hotz ganbera martxan jartzeko eragiketak. Oso ondo, bale? Azaltzen da, dokumentuan zein dan biro single playerra erabiltzen ditugun gauzak, beti bezala, ordenagailuaren bidez WSD klik ezkerrekoa eta turn giro egiteko 90 gradu eskumakoarekin, grab ezkerra, G-arekin, grab eskuma, H-arekin eta T soltatzeko. Bale? Menuan teleporta egin dezakegu, eta ja, VR-an ari garenez, klikak, botoi, bai interfazeetan, botoietan, edo elementuetan, zerbait egiteko, zerbait egin ahal baldin bada, grab egiteko edo hartzeko honekin, mugimendua egiteko, gu mugitzen gara fizikoki normal, edo eman dezakegu setitei, bai, aurrera ezkerreko setita, bai, hani deitzen dio nik txampiñoia zeta, bai, aurrera mugitzen gara, tititi eskuma ezkerra, eta honekin giro egiten da, klak, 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 90 gradu, bai, teleporta egin dezaket lurrera apuntatuz gatilloari eman da, pik, eta horra noa, eta aplikaziotik irtetzeko metako botoi hori, eskumako botoi hori, denbora luze sakatu, terra aplikazion, eta 3 marratxo dituen botoi honi ematen badiot luzez, borobia aukatzen den, biro menua agertuko zait. Bale, gogaratu elementu urdinak direla jatorria eta elementu horiak direla helburua. Eta horra goaz, bale, ikusiko dugu apur bat, lehenengo 2 pausuak egingo ditugu, eta listo, bale, horra goaz. Nola kargatzen dut? Nere biro single playerrean aplikazio hau. Bale? Deitzen dana, hotz ganbera. Bale? Hemen, kamara de frío industrial, bale? Hau da. Hemen nire biro zerbitzarian dauden aplikazio guztiak agertzen zaizkit, eta nire sesio honen barruan sartu nahi dodana da kamara de frío industrial. Beti bezala, txekeatuko dut nire biro single playerraren bertsioa V3 dela, eta kargatu behar dudan aplikazioa dela V3. Aukeratzen dut. Kamara de frío industrial V3. Goazen. Jeitxiko da nire ordenagailura esperientzia, eta sartu ahal izango naiz esperientzia horren barrura. Bale? Beti bezala, partekatu ahal izango dut nire ikasleekin, nire ikaskideekin, bale? Nire enpresa edo nire erakundearen barruan dauden pertsonekin, gonbidatu ditzazket, bere single playerra edo room playerren bitartez, sesio berdinera sartzea, bale? Horretarako, nire sesio zerrendan badago sesio hau, kopiatu dezaket kodigo hori, partekatu behar duan kodigo hori edo linka, bai, hori bidaltzen dio nire lankideari, eta beraiek join session egin beharko lukete ide horrekin, bale? Nire kasuan, bakarri sartuko naiz, bano aurrera, grafik betaurrekoekin edo zagu eta rataiarekin jolaztukot, eta hori da, egin behar dudana aplikazioa kargatzeko, bai, kablearen bitartez edo Airlinkaren bitartez, konektatzen ditut betaurrekoak nire ordenagailuan instalatuta dauka meta aplikaziora, eta aurrera, bale? Beti bezala, hasiera abia puntua bada makina hau, bale? Hemen sukalde batean dago, euskara, modu gidatua. Jatorria ordinez, helburuak horiz, guazen.
Sukoia den A2L hozgarri bat erabiltzen duen hotz ganbera industrial bat montatuko duzu. Horregaitik neurri bereziak hartu behar dituzu manipulatzean. Gogoratu, saiez esatu zu iturriak. Eremoak aireztatuta egon behar du. Erabili, hozgarri sukoiak maneiatzeko ziurtatuta dauden tresnak eta jarraitu ezazu segurtasun protokoloak. Hasi gaitezen. Atzitu, hotz, no sé qué, Vale, hemen zein behar dut. Klik ez, inberdana da grab. Vale, grab, mantendu behar dut zabalik, eta hau, konektatuko dut, ona, txuketak berriz. Vale. Postatu da geratu da? Baliteke. Ezkarkatu berriz ere ordean. Barkatuen ere bazkotuen ezagutzen esperientzia bera. Gorrira. Oso, no? Ez dakit nik esperientzia ez dut sekula egin, bale? Hemen jarri barko dut gorria ere orbean, eta ordan konektatuko dut hortik, ona, ez? Imaginatzen dut. Oso, no? Zabalduko dut, ez dakit nera zabaltzen dut, hemen zabaltzeko. 1,5 esan da, bez? Hala, onartu. Bueno, pausoak aurrera eramaten ditut. Bale, azkenean interakzioa da. Klik edo grab, eta ez dauka galtzerik, bale? Jarraitu pauso guztiak, eta prozesu hau ikasiko zuen, bale? Eskerrik asko.